Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera. Zuen falta asmatu dut ez pentsa. Okerezpanago gaur ekainak 14 da odol emaien mundu eguna. Euskadiko odol emaien elkartaren webgunean eguneratutako odol mailak aurki ditzakegu. Horrela, noiz eta zein odol taldetako donazioak behar dituzten jakin ahal izango dugu. Adibidez, azken datuen arabera, premiazkoa da O positibo, A positibo, A negatibo eta B negatibo odolak ematea. Eta zu bezala, Inigo, odola ere beti izango da beharrezkoa. Ezin da laborategian sortu eta zure esku zabaltasunak bizitzak salbatu ditzake. Beraz, badakizu, alba duzu behintzat, eman odola. Besterik egin, benetan ezin dugu. Odolik gabe geratu dire zainei begiratu, eta zagutzen ez ditudan. Arramantzu hauetara malkoak zabaldu. Iragana gara, gure odola gara, hiltzen ikusi dugun jendea gara. Hobetu gaituzten liburuak gara, pozarren gara besteak. Jorge Luis Borgesen hitzak dira horiek. Odola behin baino gehiagotan aipatu zuen idazle argentinarrak bere testuetan. Ez jakintasunez eta zori gaitzez doa zure odola itsasoarekin topo egiten ez duen ibai sekretuen sistema batetik. Gaurko egunez hiltzen Borges, 1986an. Ipuinak, saiakerak eta olerkiak idatzi zituen batez ere. Latinoamerikako literaturaren egile ospetsuenetarikoa da eta Julio Cortázarrekin batera idazle argentinarrik famatuena. Te morías por volver, con la frente marchita cantaba Gardel, y entre citas de Borges Evita bailaba con Freud. Ya llovió desde aquel chaparrón hasta hoy. Hori bai. Ez litzateke asko poztuko gure saioan bere jaiotza aipatu dugula jakingo balu. Borgesek esan omen zuen, ez zuela ulertzen nola sentitu daiteke norbait euskaldun izatea zarro. Euskaldunak beltzak baino balia ezinagoak iruditzen zaizkit. Eta begira, beltzek esklabu izateko beste zertarako ez dutela balio izan. Euskal borondateaz hitz egiten da, euskal buru gogorkeriaz, eta zertarako balio izan dizue, Espainiarrak edo frantsesak izateko besterik ez, margolari gaitzesgarriak eta Unamuno bezalako idazle jasangaitza ekoitzi dituzte. Sortu duten gainerakoa pilotari onak dira. Begira, gauza bat egingo dugu, Borgesen mamuak ez gaitzan madarikatu. Ez zaitu gehiago aipatuko, Borges jauna, lurra harin bekizu. Agur Borges. Gainera, idazle asko interesgarriagoak dauzkago aipatzeko. Gaurko egunez, jaio zen Vivian Gornick, estatubatuar kazetari, idazle eta aktivista feminista. Edo hitz bakarrean esatearren erreferentea. Familia langile ezkertiar batean jaio zen 1935 New Yorken, feminismoaren bidez politikan sartu eta ama alaben arteko harremanak kezka politikorako eta autodeskubrimendurako iturri bilakatu zituen. Ozka egin nahi diet bere garuneko perpaus egiturei, idatzi zuen Approaching A Level liburuan, eta ezin dut esaldi hori burutik kendu. 2018an Zilarrezko Euskadi saria jaso zuen, Eider Rodriguezekin elkar banatu zuen garaikurra.
Nik kotxadua, urte betetze eguna elkar banatu behar du korrotatzen duen gizon batekin. Gaurko egunez jaio zen Mr. Donald Trump 1956an Amerikako Estatu Batuetako enpresari, politikari eta presidente hoia. Eta gauzatxo bat azu zaizu. Akusazio federal bati aurre egin dion Estatu Batuetako lehen presidente eta presidente hoia. Atzo, epaiaren aurrean hitz egin behar izan zuen, agiri sekretuak gordetzeagatik, epaimaiak inputatutako 37 karguen arira. Ez dela errudun esan du eta Joe Biden, Ameriketako Estatu Batueko presidente demokratak egindako sorgin eiza bati egotzi dio epaiketa. Eta hauteskundetan eragiteko kanpaina bat dagoela salatu du. Mesedez, pini abestu dugu zerbait. Ozen esaten duzunean Trump zoaz popatik hartzera Diruz kositako kauboi, pistoleroa, eskutuko poteren, morro eta txontxonkilloa, virus berria, estatu kolpe bat, globalizazioz kantzita zure amez gaiztoetan, kaixo nor da, tupe ibiltaria, lekearen gainean, munduko lendakaria, Hollywoodeko esku luzea, esan zure herrian Donald... Eta Trumpen ideologiaren antipodetan beste jaiotza bat. Gaurko egunez jaio baitzen Che Guevara. Nola deskribatu Ernesto Guevara? Iraultzailea, hainbat gerriaren buruzagia, militarra, Kubako ministroa, medikua, politikaria eta pentsalari ezkertiarra. 1929ko ekainaren 14ean jaio zen Rosarion, Argentinan. Celia eta Ernestoren semea, 5 seme alabetan zaharrena. Ama, feminismoa, askatasun sexuala eta emakumeen autonomia sustatu zituzten goi-mailako emakume progresistetako belaunaldiko kidea zen. Aita Espainiako Gerra Zibileko errepublikanoen aldekoa zen eta sarri etxean gatazkaren veteranoak hartzen zituzten. Txuroko sakaneko borrokan Guevara ezkerran kantirokatu ondoren preso eraman zuten La Higuera herrira, bertako eskolan giltzapetuz. Hurrengo egunean, 1967ko urriaren 9ean hil egin zuten. Ez Estatu Batuak eta ez da Kuba ere. Ni hemen txegeratuko naiz. Euskal Herrian. Bihar azken arro jaialdia hasiko da, gainera. Iggy Pop, The Pretenders, Rancid, Lucinda Williams, Incubus eta Liar ere bai okerez banago. Nabaritzen da bai asteazkena dela eta badakizue asteazkenetan zer gertatzen den, ezta? Musika barra datorkigula. Erromerietaz hitz egingo dizuegu galtzen ari den ohitura politori. Eta, gaurko doinutatik aratagon, Gartxot? Gaurko doinutatik aratagon, zinemaz eta telesai ez gehiago jakingo du, baina musikazale peto-petoare bada, eta laguna handia. Horregatik telefonoaren bestaldean gaizka egire izan da, bere kantu kutxuna gurera ekarri dituena. Eta egun berezia delako guk elkarrezketatuko dugu Gartxot Unzain Letona gau posizioan kokatuko da gure rinaren bestaldean. Zuen galdera sonikoak entzuteko presnago ekipo. Eta gu zure hau entzuteko prest. Ekainak 14 ditu eta asteazkena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin entzule eta ikusle eta maitatu zaituztegun oiek Gartxot Unzain Letona, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Gaur Goiuri goizean etorri zaio hemen lagun bat eta esan dio pixkatola okerrako bidetik sartu zaion zerbait. Baina guk oso ondo ikusi dugu goizean goizetik. Goiuri ezei zarandi, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Aspaldiko parte zizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak zenbagarrena duen Goiurik esan barko dizen kontu erabat galduta nago. 608! 608 garrena, arratsaldeak 4 eta 14 minutu, ekainak 14 ere, eta gu 3 zuen laguntzarekin, hola bat globaltzat hartzen bazaituztegu, 4 izango gara, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko preston, etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete.
lasaiago, zu ondoan egon barik, lasaiago, gorde zuretzat sermoia. Nik dagoeneko espazio temporala pixka bat galduta daukat, baina ok ere ezpanaiz atzo arratsaldeko 8 kaleratu zuen Iker Laurobak Lider Nandorekin batera sortutako kantu hau. Ke bomba eta ia esan ke gerra eman duten aste guztian zehar. Sare sozialetan elkarri mokoka, noski, fake beef zan, lasai, elkar maite dute, eta guk maite ditugu biak ere. Iker Lauroba eta Bele, alaxe sinatzen baitu bere proiektu berria ere, duela oso gutxi zagutu dugulako Lider Nandok berak. Lantzalekuan bakarrik, lasaiago, zu ondoan egon barik, lasaiago, gorde zuretzat sermoiak, naizta kosta, hartu zure itzaka alde, egin osta. Gartxotun zain zen da zure maite duta? Bueno, maite dut entzuten ari naiz ere abesti hau, atzo entzuruen eta biba Lide eta biba Iker ere bai. Baina atzo erosi, hasi eta bukatu nuen liburu bat da gaurko nere maite duta izan ere, elkarrizketa bat irakurri nuen eta pare bat lagunek ere gomendatu ziaten, baina Jon Urzelaien Sufestak liburu puska izango litzake gaurko nere maite duta, izan ere atzo goizean tarte bat nuen, erostera joan, hasi, engantzatu, desordutan bazkaldu, atxaldean tarteak ere aurkitu, gero pixkat gauean ere lo hartu baino nen, eta atzo bukatu nuen, hasi eta bukatu nuen Jon Urzelaik pixkat Euskal Herriko musika festivalen inguruan, eta orokorrean gizartean kapitalismoa gure gizartanen joera urbanistek eta beste 1000 gauzek nola eragin duten pixkat Euskal Herriko musikaren kasuistika honetan, ez? Aipatzen ditu festivalak, aipatzen ditu atzean dauden promotorak, aipatzen du gure identidadea edo ezur mamitzen duten kontzeptu askoren jatorria eta distorsioa. Izugarrizko ensaio polita iruditu zitzaidan eta gainera zuzenean eragiten didan edo sentitzen dudan gai baten inguruan informazio asko eskaintzen duelako, beti ere errespetutik eta gomendatu nahiko nuke, eta hori da gaurko nere maite duta. Eta uste badiazu gainera, maite dut ere nola gaur egungo teknologiek helarazten duten atzo liburua bukatu, hau zein da, Googleen sartu, enteratu zuri lagun baten ez dakiz itzali nuen, lortu nuen atzo Jon Urzelaien numeroa, eta nola ez, badakizue, inkrepatze zalea naiz, eta audio bat bidaldu nion, gartxotun zai naiz, orai, zure zenbakia itzalurangak eman dit, eta bakarik esanen izun, zure liburua laletxe dala. Eta erantzun zian, eta eskertu zian, eta gustatzen zait barruan emozio hori daukazunean, ez? Gainera norbaiten sorkuntza batekiko denean, hori helarazi behar da, ez? Akaso ez duen asmatu, baina bai, Jon Urzelaien Sufestak nere gaurko maite duta. Tastes like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries. Zina zure maite duta, Goiuri? Bueno, guk aipatu dugu, ez? Gaurko egunez jaio zela Vivian Gornik, eta niri Vivian Gornik asko gustatzen zait, uste dut inbarko banu momentu honetan hiru idazleren ezagitez, aldare bat, eta hiru idazle aukeratu, nire bizitza azaltzeko behintzat aukeratuko nituzkela Erno, Pizarnik eta Gornik, eta hiru horiekin joango nitzakera afaltzera oso gustora, eta Gornikek esaten duen bezala hozka egin, beraien perpause egiturei, eta ulertzen saiatu, eta asko gustatzen zaizkit hiruak, baina gaur nola Vivian Gorniken urtebetetzeguna da, bereziki bera, eta nola berak, feminismoa ulertzen duen, eta ze borroka politiko egin dituen, eta nola bere borroka politiko nagusi bilakatu duen bakardadea eta bakardaren aurkako borroka. Berak esaten zuen oso gauza bat uste dut oso garrantzitsua dela, nola bakardadearen beldurraren gatik emakume askok deabruarekin paktuak egiten dituzten. Eta ez du azaltzen zer esan nahi duen horrek, baina hori izan daiteke adibidez, hori ez, soltera ez geratzearren zure erasotzailearekin jarraitzen duzula, dibortzioari beldurraren gatik etzarela etxetik joaten, eta horrek denak badu muinean bakardadearekiko beldurra, eta berak esaten zen nola bakardadearen erruz emakume askok deabruarekin paktuak egin dituzten, nik bakardadea bihurtu nuen auzi politiko.
eta oso interesgarria iruditzen zait, bere liburu guztiak egia esan, bai ama alaben arteko harremanak aztertzen dituenak, bakardadeak aztertzen dituena, edo hirian bizitzea aztertzen duen liburu hori. Beraz, gaurkoan maite dut Gornik entzat, eta esan bezala, gozka ingo niukela, bere garunari. Bibian Gornik aipatu duzu, gaur berari dagokio, baina, bueno, Alejandra Pizarnik ere aipatu duzunez, bururatu zaitez, abiatu dugu gaurko sarrera, Borgesekin, argentinar txarra, Pizarnik izango litzateke hemen, argentinar ona, ez da? Ez dakit... Herri berak garai ezain ezberdinetan nola eman ditzaken bi idazleen bestelakoak. Ona edo txarra ez dakit niri dagokidan erabakitzea, ez? Zein den ona eta zein den txarra, baino zalantzari gabe nik nahiago Pizarnik eta ez Borges. Eta ez da ere Kortazarren naiz eta badakidan saio honetan oso Kortazar zaleak direla batzuk. Watermelon sugar. Aurrera goaz, arratsaldeko 4:21 minutu eta niri dagokite... Pentsatzen nuen ies egin bertzen nuela. Ez, denoa inora. Nabil hemen puiak enkajatzen, baina... Baina zer ari zara, denbora egiten maite dutik ez duzulako, hori asko egiten da saio honetan, Daukat, maite dute poltsa beteta. Bos botanitza egena izan ezkero. Gorde baten bat Julen Goikoetxea Orbegoz hori... Bat pare bautago ditut. Bat oso simplea da, baina etxera bueltatu eta zure oituretara bueltatu, jeiki zure kafe makina hortxe ukitzea, zure kafea jarri, antxe eseri bateriari gabe nukan mobila, zehatzu arratsaldean bi aste Ameriketan pasa ondoren, maleta guztiak nahaztutan nuzkan, da hemen irratien utzinun kameraren maleta, eta nuzken kargadore bakarrak, eta mobila bateria gabe zegoen, banekien gutxuera sortu zen. Eta egin ura nekien, nahiko lasain egon, ze enukan ez da bat etxen erlojurik. Ostras, ke moderniki ez? Etxean erlojurik ez ukitzea. Mikroondasien eukik. Erlojun bat euki behar da etxen ez? Zertarako nik ez okat erlojurik etxean? Ja, eta mobila bateria gabe geratzen zaizunean? Desagertzen zara eta listo. Azten da bizitza ona. Azten da la vida de verdad esatena. Tira, gaina naiz konturatu ere egin ordua enekiela. Tira, kafe hartzen ari nintzen eta lasai. Eta hori... Ni konturatu naiz bai, ordua etzen enekiela. Xilikio nahi, Gaur, eta bihar jai ematea besterik etzen uten, eta hemen aukazue, jela jarekin, bi aste jarraian lanen egon ostean, esplotatuta. Desiatzen ari zinen hemen egoteko. Egia esan beste maite dut bat badaukat, eta faltan botatzen dituen Goiuriren sarrerak. Eta gaurko sarrera oso polita iruditu zait, eta bai, hola, puxaman dit berriz ere, bai, sarrera egitea esate, ostea, zeona sarrera. Hello, nahi zerbait, inigo? Gartxot, zuri geretoriko zaizu, tonto. Gaur hemen entrevista felatio bat egingo. Gure maite dut bada, bi aston hauetan eman dezun bakia. Bai, ez Goiuri. Egia da. Nola izatea, Instagramen konpartitzeian publikazioz, toma, maite dut konpartitzea. Entzule, konturatzen zareten hemen gauza honak esaten besterik naizela ari, eta ze jasotzen dudan trukean, ez da? Tira, eta beste maite dut bat esango dut, egia esan nazka eginda bukatu dut azken bidai honetan. Bai, bidaiatzea maite dut, baina nazka eginda bukatu dut. Oso. Egatuta eta batzutan sentsazio horrekin uste eta bere esan behar dela, ez? Batzutan bidaiatzeko gogoa ez daukagunean bidaia bortxatik gertu dagoela, ez? Eta ni pixkat sobran geratu zait. Baina, egia da, badagoela zerbait bidaietan maite dudana, eta da, bidean eta lekuetan geratzen den jende hori, ez? Eta oraintxe, gogoratzen dituta ez, Neli eta Rafael matrimonio El Salvador tar bat, 70 urtekoa. Eskerrak adina argitu duzun. Ikusi genuelako zure Instagramean, horrelako aitortza, Aitona Monei, El Salvadorren topatutako Aitona Monei, eta iruditu zitzaigun argazkiaren gatik, zure guraso izatetik gertuago zeudela, zure Aitona Mon izatetik baino. Baina, orain... Hortxe erdibidean zeuden. Baina... Pentsatu genuen, Inigok oso gaztetzat du bere buru. Ez, baina... Fiatitxuaz eta izakeraz, Aitona Mona diren, bilobak dituzten, bai, nahiko, eurasek ere badituzte bilobak, egia esan baina, bai, Aitona Monen eta gurasoen bitartean geratuko lirateke Neli eta Rafael. Eta maitagarriak ziren, edota azken egun hauetan, Yukatanen grabatzen ibili garen emakumea, Ibone Belausti egoitia 93 urteko andra bat, 3 urterekin Mexikora joan zena, Bizkaiera zoragarrian aritu zitzaiguna, entrevista eman ziguna, eta gainera, gaur egungo bizkaierak dagoeneko erabiltzen ez dituen hainbat hitz, batzuk aranismo
feminismotik, garbizalekeriaren garaitik, ez dakitenok ikasi ditugu urrutizkina eta bestelakoak, beste batzuk, ez dakit gaur egun, ez dakit Bizkaiko lekuren batean erabiliko duten, baina nire galderak behintzat lantalean bagenuen bizkaitar bat, eta ez dut gomutatzen, ez dut gogoratzen esan beharrean esaten zuen Andra horre, kafeari akeita, garai batean hemen, Gipuzkoan ere akeita deitzen zaion kafeari. Bai, zen egian bazen, akeita mendi deitzen zen nire etxetik gertu kafetegi bat. Bai, ez nekin hori. Eta bazituen, eta horrelakoetan ematen da fenomeno bat, ez dakit linguistikoki izena zehazki zein den, baina holako aislamendu linguistikoa, behin Sydneyn grabatzen nebila euskera munduan dokumentalean bazan Andrabal, 80 piku urtekoa, bermeotarra, baina 20 urterekin bermeotik ies egin zuena, ies eginez, bizitza berri baten bila abiatu zena, bere senarrarekin, familia guztian sortu zuten. Ark hitz egiten zuen Bermeon 60ko hamarkadan hitz egiten zen euskara, baina euskara hori Bermeon ja ez da hitz egiten. Ja. Euskara aldatu egin da, baina eurek aislatuta egon diranez, mantendu dute euskara hori. Holako taper berezi eta eder batean, demoraren taper berezi batean. Andre honek hitz egiten zuen, 30ko hamarkadan, 40ko hamarkadetan Bilbo hirian hitz egingo zen euskara. Eta zorionez hitz egiten zen euskara asko garai haietan, eta bai, guzti horreken nolabait errekontziliatu nau, bereziki maiteatu ez dudan bidai batekin. Hori da nire maite duta. Zia barruan ernetan jatorko nari berba. Eta aurrera egin baino lehen, Gartxotek kontatu beharko digu, gaurko doinuetatik haratagon norekin hariko garen, aurreratu dugu, norekin hariko garen ezagutzen dugu, mendi besarka da bat, gaizkarentzat, baina ze girotan aritu zareten ere, Gartxot? Barkatuko diazu, Gartxot. Ezaguna da hemen, izan da gure irratiaren mikrofonen aurrean, hainbat gai sakonduz, bere garaian ustet ere egin zuela, kantuen selekzio bat, baina nik, azken urtetan ere inguruan izan dudan pertsona bat izan da, aukera asko mandizkit ere bai, Gaztezulon parte hartzetik aparte, horre idatzi zen aziskukadak liburuan ere hasierako testutxoa egiteko, eta esango nuke oroar laguna handia dudala. Ez dakizu hau, baina nire eskolara etorritakoa da, eta berarekin saskibaloian ere ibilinez, galtza motxa jantzita, eta egia esan izugarri hona zelaren oroitzapena dakat, eta gaizkaiz agerra da. Hainbeste datu ematen ez, baina izen ez dut esan, gaizkaiz agerra da, Gaztezuloko zuzendari izateaz aparte, nola da, Euskal Film Affinity edo deitzen diote, ez? Frekismo maila gorena duen pertsona horietako bat, eta ikusentzunezkan kontsumitzaile eta jakitun itzela. Badakit ere musikarekiko zaletasuna baduela, eta horregatik eskatu diot berari telefonaren bestaldean, ea ze lau kantu kutxune erakutxina dizkigun. Eta egin du espero nituen selekzioren bat edo ezaguna zeskidan, baina altxorre berriak erakutsi dizkit, beraz, ea entzuleak ere disfrutatzen dituen ni bezain beste. Arratsaleko 4:29 minutu izaterako bidean, segituan entzongo dugu Gaizka Izagirrerekin Gartxot Unsain Letonek ondu duen doinuetatik haratago podcasta. Gelditu makinak. Pasaden asteko eurite lokalizatuek ibaien lehen eratzea zizketan harrapatu gintuzten. Ondorioz, temperaturen gorakadak zertan harrapatuko gaitu? Bada zentral hidroelektriko txikien garaikidetasuna zizketan. Bide beretik jarraituko dugu izan ere Timako errotazar indarratxeko German egiluzekin izango dugun elkarrezketa asko aibisate ikerlarekin izen genuenaren osagarri dugu. Jarraian berriz, Arantxa Idieder kolaboratzaileari irikiko diogu Konpuerta, Ubidea eta nahi duen guztia txirrindola elkartea ezagutaraziko baitigu Peñat Blazquez kidearen bidez. Indar sintetikotik abietuta beraz, Gelditu makinak saioaren 3. denboraldiko 33. saioa. 3-3-3, kolkoa bete, asteragoaz. Jada entzungo iduzue Gelditu makinakeko azken saioa.
gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea. Kaixo, ongi etorri entzule Doinuetatik haratago podcastaren kapitulo berri honetara badakizue, hemen astean behin biltzen garela, jendearen kantu kutxunak zeintzuk diren ezagutu eta ordu erdiz altxor berriak barneratzeko, ezta? Aste honetan gonbidatu berezi bat daukat, ohikoa den bezala beti hala diot, baina egia esan. Aste honetako gonbidatua Gaizka Izagirre da, laguna, lehenik eta behin, eta beste gauza asko ere. Jendeak ezagutu dezake sarean, telebista programetan, irratian eta beste hainbat euskarrietan 1000 aldiz erakutsi baitu bere telesail eta zinema eta beste, esango nuke sorkuntzarekin zerikusia duen edozerekiko interes eta jakinduria handia, beraz, esan dezakegu ez dakit, zinema gintzan batez ere eta telesaietan espertua badela Gaizka. Baina horren guztiaren gainetik izugarrizko pertsona ona da, laguna dut, eta badakit ere interesa baduela musikaren inguran, beraz, berari gonbita luzatzea otu zait, eta telefonoaren bestaldean, ohikoa duen gizatasunez, erantzun digu bere kantu kutxunak zeintzuk diren azalduz, beraz, luzatu baino lehen, telefonaren bestaldean, Gaizka Izagirreren lehen kantu kutxuna. Ea zein den. Kaixo, Gaizka Izagirre naiz, eta nire lehenengo kantu kutxuna, Berri Txarraken Iraila abestia da. Egia da 1000 motibo topatu daitezkela abesti bat berezia den ala ez erabakitzerak orduan, baina batipat berezia da, abestia berez gustatzen zaidalako, ezagian Berri Txarraketik gehien gustatzen zaidana, baina badu emoziotik bereziki ukitzen nauen zerbait, eta gure semea gexan, laizter 3 urte beteko dituen gexan, irailaren batean jaio zen, eta orduan, hilabete horrekin lotzen degulako, eta gainera hori gutxi ez, eta erditze momentuan guk bagenuen hor prest playlist bat erditze gelan, eta ordu luze horietan abesti hau behin baino gehiagotan entzun genuen, orduan, niretzat berezia da, orduan nire lehenengo kantu kutxuna, Berri Txarraken Iraila. Honekin magoaz. Iraila izango zen, hitzak urtaro batetik bestera. Bidaltzen genituen, izen gabeko txorien antzera. Zerua ilun, soñeko eltz, zuainen. Nik zerotik hasi nahi nuen. Iraila izango zen,
munduaren nekea ostoetan. Maite izan genituen, gauzen zentzua galdu zutenean. Zerua ilun, soineko ez zuaien. Ayer guztia betiko izango genuela aurretik. Aurretik iragana guztia Bueno, bazer esan abesti honen inguruan ez. Aski ezaguna da, beste asko bezala Berri Txarraken Iraia abesti hau. Gainera, bueno, abestia lortzen ari nintzela, Kursal auditoriumean zuzenean grabatutako bideoa ikusi dut, eta ia esan abesti borobila izateaz gain, gaizkak aipatzen zuen bezala, badu ere alako aura, ez dakit, berezi bat, ez? Gaizkak bere egoera puntual batekin lotzen zuen, baina ez dakit jendeari begira txaloak izan dira kaso, baina
berritxarakek hain ondo egiten dakien, ez dakit, derontzako ereserki horietako bat iruditzen zaineri, ez? Normalean igual, ohitu gintuzten doinu bizi hoietatik, ez dakit nola esan, gorantza dijoan progresio berri bat aurkeztuz, baina betiko emozioa bere baitan duen kantu bat sortuz, ez? Beraz, eskarik asko, lehen gomendio honengatik gaizka, eta ea bigarren kantu kutxun bezala zer ekarri nahi izan diguzun. Nere bigarren kantu kutxuna, ezin zuen falta soinu banda bat, eta are gutxiago telesail baten soinu banda bat. Kasu honetan, guztiz gutxi etxita dagoen The Leftovers telesailaren soinu banda, Max Richter konposatzailearen esku dagoena. Max Richter, maixua, zalantzari gabe, bere obratik edozein abesti edo aukeratuko nuke. Baina kasu honetan, telesail honekin lotzen dudanez, The Departure Suite izeneko pieza edo abestia aukeratuko nuke, oilo-ipurdia jartzen didalako entzuten dudan bakoitzean, eta telesail hori gogoraztearekin, egia esan emozionatu egiten naizelako.
Bueno, zer esan The Leftovers taldearen The Departure Suite abesti ederronen inguruan, ez dakit gauza asko geitzerik badudan, haze pieza polita, pianoa buruzuen pieza polita ulertu dezaket gaizkak, zergatik ekarri nahi izan digun txoko honetara. Eta bueno, berak lotu du ikusi eta maite duen serie batekin okaraz banago, baina ni eraman nau ere beste leku askotara beraz, ze garrantzitsua den ere horren beste maite ditugun ikusentzunezko hoietan, istorio honak bai eta istorio horiek erabatean edo bestean janztea eta grabatzea eta produzitzea ere bai, baina soinu bandak nola diren, eta nola diren gaizkak aipatzen zuen bezala leku konkretu batera eraman edo transportartzeko gai ez. Beraz, ezer gehiagorik esateko ez daukat abesti horren inguruan, baina zinemangintza serietan eta beste lekua askotan ez dakit atzeko lan hori eta hain garrantzitsua den ezkutuko lan hori eta askotan hainbeste aipamen jasotzez duen ezkutuko lan hori egiten dabien musikari hori hemendik besarka handi bat. Ea gaizkak zein aukeratu den hirugarren kantu kutxun bezala. Nere hirugarren kantu kutxuna, bueno, atzerakaz jauzi bat egingo dut, konkretukuen nere nerabezarora, nere nerabezarotik egia da, bueno, talde asko aukeratu nitzakeela, baina kasu honetan, bueno, kariñoz edo maitasunez gogoratzen deneten talde bat, System of a Down, ezin zuen falta, Chop Suey abestia konkretuki, egia da, batez ere 80ko hamarkadan, bueno, nerabe ginen ontzat, nu metal generoa izan zuela bere eragina eta bere presentzia parrandetan eta, bueno, Dismanekin entzuten genituen momentu horietan. Orduan, bueno, pixkat nerabezaroa gogoratze aldera, System of a Downen Chop Suey, izango litzateke nere hirugarren kantu kutxuna. Self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. Wake up! Grab brush and put a little makeup. I discuss the fade away. Why'd you leave the keys upon the table? You create another fable. You wanted to. Grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I discuss the fade away. You wanted to. Why'd you leave the keys upon the table? You wanted to. Well, I don't think you trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. In my self-righteous suicide. Deserve to die. Father, into your hands I commend my spirit. Father, into your hands, why have you forsaken me? In your eyes forsaken. In your thoughts
inside. Why cry when angels deserve to die? Hortxe System of a Down taldearen ereserki haundienetariko bat, haundiena ez bada. Ni ere eraman hau gaizkak aipatzen zuen bezala nera bezaro errebelde horretara ez. Programa honetan lehenago ere aipatu izan da, System of a Down taldea, eta gaizkak azpimarratzen zuen honek inguruan zuen nu metal edo rock progresibo berri hori erabatean edo bestean ez, mainstreamera bideratu zuen olatu hori. Gertutik bizi izan genuen, askok eta asko edan genuen ere, talde asko gandik. Esango nuke System of a Down mugimendu horretako talde berezienetarikoa ere badela, gehien bat musikarekiko zuten urrerapen horregatik, ez? Bazeukaten zerbait beste inorketzuena, ez dakit abeslariaren ahotsa zen, ez dakit abestiak egiteko modua zen, baina beti iruditu zaineri halako harri bitxi aden talde bat. Eta jende guztiak ezagutuko duen Toxicity deituriko disko borobil hori, ez da? Grazio bat, ez dakit, markatu zuena. Beraz, eskerrik asko, gozatu dut gaizka 3 minutu hauetan berriz ere 15-16 urte ukitzen. Ea programari agur esateko laugarren kantu kutxun bezala zer ekarri nahi izan diguzun. Eta azkenik nire laugarren kantu kutxuna Family of the Year, Hero abestiarekin. Oso ezagun egin zen abesti hau, Boyhood pelikula zoragarriaren soinu bandaren barruko zerrenda horretan, abestien zerrenda horretan agerizelako. Entzunuen lehen segundutik zerbait berezia sentiarazi zidan abesti honek, egia da, eta enaizela inoiz nekatzen abesti hau entzuteaz, behin eta berriro. Eta, pixkat aurrekoekin bezala, nik beti abestiak emozioekin lotzen ditudanez, eta, emozio konkretuekin lotzen baditut are gehiago, eta kasu honetan, 2014-2015 inguruan, Tailandiara egin genuen bidaia berezi batean, bikote eta biok, bidaia hori, grabatu egin nuen, ikusentzunezko bat sortu nuen, eta ikusentzunezko horren musika abesti hau izan zen, eta, horri esker sari bat irabazi nuen, eta egia da sekulako oroitzapenak ekartzen dizkidala abesti honek, beraz, Family of the Year, Hero, nire laugarren abesti kutxuna. Mi esker gaizka, beste behin, telefonoaren bestaldean hain gizatasun eta azkartasunarekin zure laukantu kutxuna gurera ekarri nahi izateagatik, eta zure azken aukeraketarekin, hain zuzen ere Family of the Year, ez dut ezagutzen talde hau, Family of the Yearen Hero abesti izango da gaurko programari agur esateko erabiliko duguna, beste behin eskerrik asko gaizka, eta zuri ere entzule bestaldean egoteagatik, urrengo astean ere hemen izango nauzue, Doinuetatik Haratago podcastaren kapitulo berrian, beraz, aste hona pasa, eta ondo segi, aio! Let me go, I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man, I just wanna fight with everyone else. Your masquerade, I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else, while holding down a job to keep my girl around, and maybe buy me some new strings and her a night out on the weekend. And we can whisper things, secrets from our American dreams. Baby needs some protection, but I'm a kid like everyone else. So let me go, I don't wanna be your hero, I don't wanna be
Pixkanaka badator udara, eta udararekin badatoz pasaden astean aurkeztutako lanari. 2018tik diskorik kaleratu gabe egon ondoren, lan berri batekin dator musikaria. 15 abesti. 8 2018aren aurretik sortuak, besteak berriak. Baina guztiak panderoa oinarri dutela. Horrela, emakume pandero jolei egin nahi izan die omenaldia Junkerak, bereziki bere ama eta amonari. Junkerak Euskal Herriko, Kantabriako, Asturiasko, Galiziako, Leongo, Valladolideko eta Portugalgo 40 emakume pandero jole baino gehiago zuzendu ditu erromeria diskoan. Bere hitzetan, panderoak herriak elkartzen dituelako. Eta arrazoia du Junkerak, panderoak herriak elkartzen ditu, bereziki udagaraian. Hasi dira dagoeneko herriko festak. Atzo San Antonio edo San Antxon ospatu zuten Euskal Herriko hainbat txokotan, eta pixkanaka herri guztietara zabalduko da jolasa. Herri bakoitzak ditu bere ohiturak, batzuetan zezen ikuskizunak egoten dira, beste batzuetan alardeak, besteetan erraldoiak, herri batzuetan zahagi ardoa edaten da, hainbatetan mozorrotu egiten dira. Desberdintasunak desberdintasun, badago guztiak elkartzen dituen elementu bat. Musika. Ezaztu Voltairek 18. mendean Euskaldunak definitzeko erabili zuen esaldia. Pirineoetako 2 aldeetara kantu eta dantza egiten duen herria. Eta Euskal Herria, festak eta musika aipatzen gehitzen baditugu badakigu emaitza zein den. Erromeria. Ezarri dezagun testuingurua. Berez, erromeria, ermita, eliza, santutegi jakin batera egiten den jaigiroko erromesaldia da. Hitzaren jatorria, erromara joaten ziren erromes terminoan dago. Gehienetan, landako herri eta auzo txikietan eta mendi inguruetan ospatzen dira. Eta ospakizun erlijiosoak gainera ohikoak dira euskaldantzak, trikitixa, musika eta bertsolariak. Erromeriak hala ere pixkanaka izaera erlijiosoa galtzen joan ziren eta alde ludikoak indar hartu zuen. Izan praktikoa, demokratikoa, botazazu betikoa. Erromerian, bizigera bizi, luzerraka ura, erromerian, zirko honen erdia. Lehen, zenbait herritan igandero egiten ziren erromeriak, baina egun ospakizun berezietan egiten dira. Ezagunak dira adibidez Aian, Aisterrazun egiten direnak, edo Ernio mendian, zelatungo zelaietan. Aian, sasoiko azken erromeria egingo dute ekainaren 18an, joango gara Gartxot. Joango gara, zen gainera, gogoan daukat, Aistarrazu da plaza deitzen zen disko bat, gurasoen etxean dudana, aipatzen ari zaren erromeri horietako, ez dakit lehen egiten ziren diskoan ere 12 bat edo sartzen zituen, eta inoiz ez zait, aztuko hanpasatako atxalde sorta bere baitan hartzen zuen diskazori. Jungo gara, planazo. Terrapagoti, kendu itzakik lehen bizi. Erromerian, bizigera bizi, gutzardura ura, erromerian. Esan bezala, geroz eta gutxiago egiten dira eta azkena izango da Aizterratzuko igande honetakoa. Hala ere,
Juan Mari Azkue erromeria horiek antolatzen dituen Andatza elkarteko lehendakaria pozik dago. Jende asko ibili delako sasoi honetan. Igande honetan Aitor Furundarenak joko du 6 aurrera eta soinu handia entzuteko aukera izango da. Azkuek esan du horrek poz ematen diola berari, garai batean asko entzuten zen arren azken aldian soinu handia baztertuta egon delako. Bazekia lanean jolasten ere bai, ez dakian gauzarik ez diategin nahi, ire izango zerbait erako gai, egingo aldiak ilanetan buruan aiztea eta egia bortzea. Tamalez, erromeriak ez dira garai batean izan zirenak. Horregatik, ohitura hori berreskuratzeko, erromeria eguna sortu zuten 1989an Errenteria Horeretan, ereintza dantza taldeak eta euskal dantzarien biltzarrak antolatukoa. Fandango eta harin ikastaroak egiten dira egun horren aurretik, dantzak ikasi nahi dituen edonorentzat. Hasierako helburua bikoitza zen, kaleko jendeari dantzan erakustea eta herri dantzen inguruan erromeria giroko jai handi bat antolatzea. Erromeria eguna urtero egiten da Errenterian, uztailaren inguruan gutxi gara bera. Maitatzea jolasa izan bariteke, txikitatik izan dut jolastea maite, hainona eta rezaren aritzateke, mundutik joatea nahiko egiteke. Esan bezala, ohiturak berreskuratzeko lanean ari dira Horeretan eta ez dira bakarrak, izan ere 2008an Korrontzik Koplariak diskoa argitaratu zuen Xabier Amurizaren hitzekin. Erromerietako klasikoa izan den kopla generoari aldaketak eginez. Taldearen eta idazlearen arteko 3 urteko elkarlanaren emaitza izan zen. Entzun. Baina badago, erromerien unibertsoko kontzeptu bat galdu egin dena. Eta esan nahi zaratago izen ederra duena. Gartxot, zuk badakizu zer den neska laguntzea? Ez, pentsatu nahi dut, ez dakit, etxera laguntzea, pertsona bat? Hau da, erromeria eta gero etxera laguntzea, kaso? Nahi kondo. Bai, ez? Eskutik galdu idazu, eta zuren txera laguntzan utzi dazu. Baltxeran irri, soloan xirritena izan. Mila izarri, begira sarri ez zuritzen. Neska laguntzen. Neska laguntzea da, nobilo izan aurretik erromeriatik neskei etxera laguntzea. Zerikusia dauka landa eremuko bizitzarekin. Erromeriak plazan egiten ziren eta gero noski baserrietara itzuli bertzen laguntzera. Eta antxe jartzen diren gizonak plazako iskin batean, neskak noiz etxeratuko zain, beraiei lagundu baserrira eta baserrira iristeko dan musu bat edo jasoko zutenaren ilusioarekin. Entuten ari ginen abestian xirri eta zari zen, soroan xirri eta... Bai. Baina bai, kontzeptu edarra egia esan. Beste gauz asko bezala galdu da, ez? Galdu da patxadatasun eta zeak. Begira sarri ez zuritzen. Neska laguntzen. Eta naiz eta neska laguntzen ez duen iluntzen, edo hori dio behintzat esnezopak taldeak, hemen gurean arratsalde honetan bai ilundu egingo du ez balin badugu horrera jarraitzen eta jarraitu behar dugu izan ere oso elkarrizketa berezia daukagu oraingoan. Bai, esango nuke, ze urteko bereziena, akaso? Bueno, hori zuk diozu, ez dakit egia izango den. Automonboa ere egin gara, eta bai, berezia hor bestaldean egotea.
Keep calm and bigarren kafea. Zauriari gatza bota diot arrasto da orain betiko zauriari gatza bota diot. Baneki zein dan, baneki zer dan gure hurrengo gonbidatua, errazago aurkeztuko nizueke. Sua eta kea da, txuria eta beltza, zauria eta gatza. Abeslaria eta idazlea. Tristura nola igarri. Gartxotun zain letonak, harin nira disko liburu argitaratu zuen martxoan, gau proiektuaren baitan. Hilabete batzuk pasa dira, baina aspaldi azkeneko aldiz lehen aldiei ospa egin eta gure elkarrizketa akustikoei aurre egitera ausartu da gaur. Anztura omen da ausart denaren sari, baina gu ez gaude horrekin ados. Eta nola tamalez hemen talka den neurri eztabaidatzeko aukera ere izango dugu gaurkoan. Anztura dela maiz ausart denaren sari. Eta hasi naiz, abestiak josten, baina hobe ditut hitzak utzi izki lotan. Izan ere, zai gaude, gure utxuneak norbete, eta gartxotek berak bete beharko ditu. Galderak egin ordez, erantzunak eman beharko dizkigu eta. Arratsaldeon, gartxotun zain letona. Arratsaldeon ekipo... Ze ondo kuadrilateroaren beste aldera bidali izan hau. Bai, eta ze polita hor, abestien izenak erabiliz sarreratxoa egitea, Goiuri kopiatu ingo izut formatu hori, bai. Asko gustatu zait. Hau ez da inoiz egin. Ez da inoiz egin. Ez da inoiz egin, eta esan dut, gaur gartxotek merezi zuen horrelako zerbait. Eta... Ba, asko eskartzen ditut, eta bai, egia esan kuadrilateroaren alde honetan gaur seriotasun maila eta zilegitasun hori gehiago mantenduko dudalaren ustea daukat. Bai, gu saiatuko gara, zilegitasunaren hildo horretan, baina... Hori da, izan ere gaur, esan dezuen bezala proiektu orkestera nator, eskerrak ere aukera emateatik, eta ze galdeketa prestatu dezuen, zeni topen nator, Nabaritzen da gonbidatuek hainbestetan aipatzen diguten urduritasun hori? Bueno, badakizu oso urduria ez naizela, Goiuri, baina, gaur urduritasuna baino gehiago sentitzen ditudanak argi azaltzeko, eta nire proiektuaren ondik norakoak ere argi azaltzeko gogoarekin nago. Ados. Ba, lehenengo galdera da jakitea zen muzauden, baina benetan. Ba, ondo nago. Udalaren atarian kurtsoa bukatu eta, ez dakit, musikari dedikazioa, eskaintzen joan dedikazioa edukitzeko ditudan beste 106 lan etatik batzuk bukatzear daude, gehien bat kurtso eta klasekin zer ikusia dutenak. Orduan banago horrelako erlajazio baten atarian, eta gustora, kontzertu batzuk ere baditut, akaso nahiko nukena baino gutxigo, baina badakigu ere udara oso epoka saturatu eta dela, beraz, ondo nago, egia esan nahiko sortzaile, oraindik ere bigarren diskoaren oihartzuna disfrutatzen, baina era berean, urrengo pausoa sentitu eta diseinatzen, etxean. Hemen ez izu, galdetuko kontu korrontean zenbat diru daukazun, ze hori bai litzateke kopiatzea, ez sarreran abestien izenak erabiltzea, baina... 2.000 euro ingurbi. Baina azkeneko hilabetean... Ogasunak berrion bat eman dizula udararako. Hori kontatu behar du. Bai, egia esan ogasunak izugarrizko dirutza bueltatu dit, eta jasotzen denean notizia ona da, eta ematen Cristiano Ronaldo senti arazin induen 2 segundutan diru asko zelako, 2.500 euro inguru, ez da inbeste, baina... Tamainan esan behar dizut, ze 3.000-tik gora inspekzio automatikoa jartzen du ogasunak, beraz kategorian, hori dago neurrian. Baina, ez dakinanentzat hori bueltatu diate nire asesoreak zioen bezala, bat minimoetara ez iritsi, bi nola da, retentzio eta gauza teknikoak goian edukizanatik, 1.000 lan ere edo ez dakiz zergatik, baina ez da diru asko dudanaren seinale, baizik eta guztiz kontrakoa. Eta egia esan izaten da ogasunaren bueltaketa tamalez,
urtea eta udaran A edo B egin aukeratzeko aukera ematen didana. Eta, hau da, orain ditudan ahorroak, ogasunak bueltatu didan hori da. Beraz, ez dakit bai, pozik nago, baino tristeare bada. Ogasunik Aipatu duzu harin nira, bigarren lan honek, sortutako ajearen, ez da, indar horretan bazarela oraindik. Zer eman dizu diskoak? Zer eman dizu prozesu honek? Erditzen denean horrelako lan bat, aurretik buruko min asko daude, prozesuan momentu polit eta gogorrak, eta norbera pixka bat aldatzen da horrelako lan baten kaleratze bakoitzean, ez? Eman dit eta ematen ari zait eta emango dizkit gauz asko, aipatu duzun bezala gehien bat disfrute handia etxean igarotzen ditudan milioika ordu horietan, intimidare eta bakardade horretan sortze asko gustatzen zait. Eman dit grabazio, maketazio, aurkezpen eta munduratze horren prozesuan izugarrizko ilusioa, ez? Lana bukatu eta konpartitzaren ilusioa. Eta eman dit ostera, nola esan, aurkeztu eta osteko bide bat, akaso mugarri eta inflexio puntu ederra izan zuena dabako aurkezpena, odeiekin egin nuena eta jendez betezena. Eta gerora, iritsi zaizkidan aukerak proiektua zabaltzeko. Hori modu praktikoan, maila psikologikoan eman dit beti bezala sentimentuen zurrunbilo bat, barrura begiratu ondorioak, hausnarketak bildu, politak zein gogorrak nere egin eta bideak ze kolore eta zapore duen ezagutzea, bere gozotasun eta garraztasunekin. Baina, eman dit ere arrotasun puntu handi bat, egiten ari naizenak duen balioaren jabe naiz, eta ni naiz entzule bakar eta importantena niretzako eta gustatzen zaite egin dudan diskoa, beraz, gauz asko eman dizkit. Hori oso erdigunean izan duzu, zuzarela entzule nagusia. Bai, beti, bizitzan ere musika eta aparte, baino esango nuke oso argi daukadala ni naizela nere bizitzaren zentrua. Batek narzisistatzat joko nahi, besteak egoistatzat, baino ez da horrela. Nik asko lehenesten dut nere oreka pertsonala, beti ez da erresa horregatik lehenesten dut, badu zentzua. Eta musikan nere proiektu honek eman dit plaza eta lehenotik ere banuen askatasun hori, baina gauzak beste modu batera egin, ulertu eta baloratzeko perspektiba ere bai, esango nuke. Zemat aldatu da sortze prozesua? Zemat aldatu da diskoa eratzeko modua? Jakin badakit teknikoki nahiko antzekoa izan dela, baina hauten eskutan jarri zarela berriro eta asko etxetik eramaten duzula eginda, ez? Hor badagoela, do it yourself puntu bat, baina ez dakit aldatu ote den pixkat lan egiteko modua, lehenengo diskotik bigarrenera, edo ja gutxi gara bera bidea markatuta zenuen? Esango nuke ez dela asko aldatu eta bidea nahiko markatuta dudala, eta esango nuke ez dela pixka bat do it yourself, baizik eta guztiz do it yourself dela. Nire muskazek jende asko galdetu dite, eta nik enautenean, gauzak ondo sonatu arazi, bomboak igo, produkzio pixkat egiten dugu, baina, abesti batzutan izan ditudan kolaborazio externo ez aparte, gau nire abestien proiektua da. Hau jende askori esan behar dio, zen batzuk uste dute ez dakite norbait eskatzen dizkio dela abestiak, edo interneteko baseak direla, eta ez, nik 2 urte terdiz konposaketa lan bat egin dut, harin nira lan honetan, izan ditut inguruan Alejo Orbegozotik hasi, Jagoba Salvador, Garazi Esnaola, beste 1.000 milioi lagune beraien aportazioa dutenak, baina nire sorkuntza da eta etxean kapaz-kapaz sortzen den abesti zerrenda bada. Esan dezun bezala, normalean oso gitarra bat, midi bat, ritmo bat, eta ni ahots zentrista izan da letretan eta melodiak nire gana
iristan originalak izan daitezen lehenesten dut igual beste dozerren gainetik, baina oso prozesu, ez dakit nola esan, organikoitza asko erabili da, baina bai, pausoz pausokoa da, eta lan eta ordu askoren ondorio, deskarte askoren ondorio, eta nik orain abestiak entzuten ditu danean gogoratzen naiz, noiz sortu ziren, batzuk nola diren arratsalde bateko maitasun historioa, besteak 8 hilabeteko burua uste bat, orduan aurreko diskoko iguala izan da. Etxean abestien ezurdura arima eta jantzia egin, eta enautenean, ez dakit nola esan, kolonia bota, akaso. Deskarte horiek zabortegian daude, edo bada ezpada etxeko kutxa batean gordeta? Nik daukat, hau esari izan diot itzali, edo ez dakit zein esan baina daukat alde on edo txar bat, ez naizela ezer zakarretara botatzearen zale. Zerbait etorri bazai burura aurkituko du noizbait leku bat, izango da proiektu honetan, izango da nabilen beste 1000 proiektutan aportazio bat, edo norbaitentzako, edo baina buruan leku hartzen badun ere buruan zerbaitek, gordetzen dut aurrerago nunbaiten erabili alizateko. Baina ere, deskartagin baino lehen oso zukutzearen aldekoan ez. Deskartatu izateko 11 aldiz edo aldatu behar izan dizut jantzia, eta hala ere balio ez, eta orduan urrengo manikia, baino nahiko... nola esaten da, birziklatze zalea naiz. Argitu duzu, Gartxot, gau zure kantuen proiektua dela, kantuak nola osatzen dituzun, gero akaso pixka bat gehiago sakonduko dugu ere, prozesu kreatibo horretan, oinarri ritmikoak, harmonikoak, eta baino, aipatu duzu ahotsak eta letrek duten pixua, eta nik badakit inoiz konbertsazio izan dugulako, eta orduztik batzutan entzuten ditu zure kantuak eta zenbakiak asmatzen saiatzen naiz, baduzula alako, bai fonetikan eta baita erritmo letraren erritmoan, edo vokal, silabako puruan, garrantzi handia jartzeko joera, eta estrategia moduko bat. Konti guzu nola egiten duzun lan hori? Bai, jendeak ulertzeko askotan, hitzak maite dituzenen erreinuan ere sensibilidade ezberdin asko daude. Nik nola ez hitzak edukia izan dezaten maite dut, baina maite dut hitzek bere baitan duten musikalidade, melodia eta luzera ere bai. Orduan, jende asko igual ez dago hartzen edo zaio interesatzen, normala den bezala, segun eta zer silaba erabili, segun eta zer silaba kantidade edo zeintzuk diren erabili, musikalidadea guztiz ezberdina da. Eta ni orduan saiatzen naiz silaba kopuru eta aldez aurretik aukeratutako bokalek egiten duten musikalidadea errespetatu ondoren egitea letra. Ze pasatzen da, inbeste urte hau egiten, batzutan lehen letra ateratzen zaila fonetika hori baduenarekin ez, da orduan esan dezun bezala, hor baditu truko batzuk, adibidez letra bat egiteko zenbakiekin hasi. 5, 3, 2, 4, 3, eta orduan lehengo kolpean 5 silaba joan bar dira, edo gero papi, bat bi, nandin, harin, bat bi, lau, bat bi, izango zen hori, bat bi, lau, nani, eta batzutan gainera, esaten dezun zenbakiaren fonetikak berak laguntzen dizu ez. Kasu honetan bat bi, harin, begira hor justo, bat eta bi zenbakiaren bokalak erabiltzen dira harin. Eta harin izan ziteken, edo ezin, edo ozen, edo, zen ez, baino segi adibidez, eta horrela pixkat eraikitzen dut bai. Azkenean irutzen zaidalako, eta liburu zale, literatura zale, eta beste asko zale naiz, baino irutzen zaite letragintzan jolas hori asko eskertzen dudala nik pertsonalki ikusten dudanean, orduan eskaintzan ere automatikoki ateratzen zait. Esan nahi dudana 1000 buelta eman, baina nola esan nahi dudanari ere bai beste 1000. Eta ulertzen dut egiten ez duena eta respetatu eta gauza guztiek, baina niri gustatzen zait, orduan hor jartzen dut pixkat nire ez dakit bihotz osua. Egon nahiko nuke, ordu betez, bai, zure buruan, bai, zure garunean. Eta zenbakiak ikusi dantzan, eta zorabiatu. Baja eskatuko zeruke, Goiuri? Ordu bete bakarrik. Ordu bete, igual, bai. Bai, eta nik joera asko daukat adibidez, baina ez, jendeak esaten du, gaur egun ere asko, nik hau daukat edo beste zera daukat, eta ez daukat inolako kondiziorik pentsatzen dut, baina asko fijatzen naiz, kalean, nik ikusten ditut gauzak alderantziz segituan irakurrita, eta kombinazioak hor mugar eta jugetosekin egin daiteke zerbait, sebendek badu ja fonetika bat, erende, lehenbailin, eta horrela, ez dakit hori daukat nik buruan, eta hitzen
kohesio hori, badago jendea, hemen ere ikusi izaten dugu, gitarra bat hartu eta soka hauzea dek, 70 hamarka, niri gauza horiek ez naute, ez dakit pizten, maite ditut, eta maite duen jendea ikustera bai, baina ni hitzen munduan sentitzen naiz misterioa dela nagusi bezala. Galduinun jokaube Galdura ta aure Galduinun nahi gabe Ala behar zuen zu bezala Bigarren kafearen elkarzieta akustikoetatik igaro dira Euskal Herri Zabaleko hainbat eta hainbat artista eta orokorrean etortzen direnean denek ala denek sortzen digute alako errespeto, alako ikusmira, baina bereziki Odei Barroso hemen egontzenean jakin genuen gartxot oso Odei zalea zela, Odei oso gartxotzalea, elkarrekin atera zuten argazki bat hemen, eta, aspalditik ja harreman bat zena, disko honetan gauzatu da, eta nola kantu honekin. Gora pilotan, oreka aurkitu nahian zora biotan Obeditut itzak utzi izkilotan Tintarik geratzen ez bada pozaren estilotan Niri kolokan, jartzen zaizkitenak Pozak nola penak bizi borrokan Malkorik nolez isuri irri orotan Dena garbiago badoa zirri borrotan Oraingoek zain lehengoek Ez dakit gehiago erraiten ahaldut esoek Gauzek hor diraute gaur estutzen haute Lehen babesten induten besoek Bat gehi bat bi batek daki nola itzegin beste barne bati Matematikoki ez dago kitoki guzitan zer erabaki Nik imaginatzen dut gartxot etxean Odeik hau bializionean sekuentzian jarri eta abestiarekin bat egin zuenean. Boa. Barkatu gartxot. Lasai, Inigo, are hobeagoa da. Ez zidan bidali, baizik eta espedizioa egin nuen Odeien Endaiako estudiora, eta han entzun nuen, beraren aurrean, kafea eta zigarroarekin, behar den bezala. Eta egia esan, imaginatzen dezuna, baino 10 aldiz ederragoa eta politagoa izan zen sentitu nuen emozioa. Ez bakarrik beste behin Odeiek letra honetan erakusten duen hitzekiko eta gizatasunarekiko maisutasunarengatik bakarrik, hau da ez bakarrik emaitzarengatik, baizik eta edo jendeak entzun dezaken emaitzarengatik bakarrik. Baizik eta prozesu ederra izan zelako lehengo urtean Odeien musikataz enamoratu, ostean bera ezagutu, den gizaki ze kalidadezko gizakia den deskubritu, laguntasuna egin, kontzertua eman, hau da prozesu luze bat izan da, bai kantu honen sortzea eta bai Odeiekin dudan harremantze hori, eta egia esan ez zait okuritzen nire azken diskoan bere kolaborazioa baino berezia gorik izan lagundu didanagatik ere, parean gauzak gutxi gora bera zu bezala ikusten dituen norbait sentitzeak, norberaren bakarda da pixka bat lehuntzen duelako, baina batez ere ikusten dudalako nire helburu berdinak dituen sortzaile bat eta gizaki bat dela, identifikatuko nituzke gardena izatea, euskeraren lerroratzea, hizkuntzaren zaintza, eta batez ere zapal du ordez besteekiko errespetua beraz, nire barkuan izan nahiko nuke eta egon da eta ezin poziago. Tantzi, jantzi nautenak, baina maiz denak nahi ditut erantzi. Ezin dut erran nagoen igerran, baina neri bakerik ez ebatxi. Batzutan isiltasunak utzi izan daugor, asteko 7 loari 6 gauzor. Bizi irauteko baliz gitaike iraunkor, bizi irauteko bada zergatik iraunor. Galduinun kantu honen azken konpasetan gara eta arratsaleko 6ak ere pixkanak hurbiltzen ari dira gaur entrevista akustikoen txoko honetan gartxoten entzungo dugu. Akustikoan eta ez hain akustikoan, ze lehenengo kantua bintzat gartxot, zure kontzertuen baliabide teknikoetatik gertu, dantzaririk gabe, baina zu ahotsean, zure musikaren gainean, hori da formatoa, horrela aritzen zarete, Jaiotosaren laguntzarekin noski, baina gaur gurerare formato horretan kantu bat entzungo dugu, ezta?
Berriro itxi izut. Badakizu gertatzen den Gartxot, nik nire buruan badaukatzu mai honetan bigarren mikrofonoa zarela. Eta gaur, kuadrilateroaren bestaldera joan zaren hortan galduta. Gaur, barketzen dizkizugu, irristadera tekniko egin lasai. Bai, esan dezu bezala zuzenean jaiotzosa dantzaiarekin ibiltzen naiz ondoan, ez dut bandarik, hori ere esplikatu behar izan dut, eta hemen enegarren aldiz esplikazioa, nik egin nahi nuen, eta ala egin dut, eta hori izan da bandarik ez edukitzea, buelta asko man dizkiot eta ematen dizkiot, baina proposamen berri bat aurkeztu nahi nuen, niretzako balioa etxean igaro ditudan orduek eta horren emaitza musikala edo sonikoak dauka, ikusi nahi duenarentzat edo entzun nahi duenarentzat, eta zuzenekoetan disfrutatu nahi nuen nere burua erronka zen leku batean ipiniz, zorionez bizitzak Jaiotz eta Xabi jarri zizkidan parean, eta haiekin sortu nuen koreografia, estetika eta bideoko mundua ere bai, eta hortxe nabil, ez da ohiko formatua, akaso etorkizunean eukiko dut 10 pertsonako banda bat, edo aterako naiz ez dakit kotxe baten gainean, ez dakit, baina lehen bidisko hauekin formatuak eskatzen zidan, etxean egiten nuen horren gainean kantatzea, eta gorputzari ematea lehentasuna, orduan gaur, horietako bat aurkeztuko dut, hain zuzen ere, Arin abestia. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Arine entzungo dugu zuzenean, Gartxote unsain letona bere tokian prest dagoela. Kamarak ere preskokatuko ditugu, eta vamos. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Gau eta Arin. Ari edo mantxolabi Gazeren atzetik Erdigaz gaitzetik Gixautan segiari Edo mantxolabi Gazeren atzetik Erdigaz gaitzetik Ni hain erdibideko Desertu batean maleko Esan izube Izarrita dago Oriotekaren Fanek izarta Barruan deten pixua Ari Edo mantxonabi Gazteren azetik Erdigaz gaitzetik Gixautan segiari Edo mantxonabi Gazteren atzetik Erdigaz gaitzetik Gezurrezkoekin Zuzen horabideko Desertu berean maleko Esan izun behin Ezarrita dago Oriotekaren Zalantza beti Bihotzan tamainakoa Banekizer da Banekizein da Banekizer da Banekizein da Banekizer da Banekizein da Banekizer da Banekizein Ari edo
edo mantxolabi Ta zeren atzerdi Berri gaitzerdi Gezurezkoekin Hortxe gartxoten lehena, badator gure elkarrezketa setera eta mikroa irekiko diote aztu baino lehen. Berak esango lukeen bezala, barras. Horrelakoak dira zuzenekoak, gartxot, eta zuzeneko horietan norbaitek pentsa lezake lotuta zaudela, musikak dagoeneko nondik norako bidea egingo duelako, baina eraberean oso askere bazara, ahotsarekin, ez da zuzenean gaur egin dituzun giro berdinak egiten dituzun, batzutan sentituen melodia batzuk akaso momentuan hortik etorri zaizkizula, dantzan ari zarete, badago esperimentaziorako eta zuzenekoaren egi horretarako margen handia, ikaragarria. Interesgarria galdera, zen gainera jaiotzekin hitz egin nuen ere, bera dantzatik dator eta ze diferentzia dagoen zerbait etxetik hau da, 50 minutu itxi koreografiatu eta matea, berak asko esaten zian, kontzertuan hasieran ez zaita asko mugitu. Mantendu posizio estatiko hori egin dugun koreografian, ala abestiak aurrera joan ala mugimendua aterako da. Eta hor badaude, akaso jendeak ez ditu apreziatzen, baino koreografiaren baitan badago ere gorputzaren askapenarekiko sugerentzia bat, hasieran itxiago egon eta gero askeago, zaila da kontrolatzen, ze ni ezagutzen dauzu eta oso dena ematearen zale naiz, batez ere estenatoki gaina, baina orokorrean bizitzan. Baina hori adibidez, kostatu zai zentzu honean ikustea nola mugimenduak berak badituen bere momentuak, ez? Eta ez dela kontzertu hasi eta gaiurra jo behar, eta nola progresiua den horrek ematen dion gainbalio bat bezala etxean prestatutako hori. Hori niretzako berria izan da, eta jaiotzek eta xabik eman diate. Eta orduan bai, badaukat askatasun bat, azkenean kantuan ari naiz, mikrofono inalambriko batekin eta gogoz, etxean egindakoak kantatzen, baino baditute jarraitu darreko pausu, velozidade eta beste zera batzuk. Ni oso aske sentitzen naiz, eta gustatzen zait dinamika berri hau, ondo esan dezu, gaur hemen nola esan, korrektoreri gabe nago, jendeak hain autotune edo deitzen dion, baino berez modulatzaile den efektu hori gabe. Izanen eri asko gustatzen zait, konposatzeko baino batez ere zuzenekoetan oso lagungarria da mugimenduan zaudenean, nota pixka bat afinatzeko ez da, eta nahi dezunean efektu hori bilatu ere egiteko, baino gaur saiatu naiz hemen eserita eta akustikoan ginela, nire hautsetik tiratzen, baino horixe da, aipatu dezun hori da zuzeneko funtzionamendua eta interesgarria izan da ere pixkat ertz berri horiek ezagutzean niretzako. Une oro jaio nahi dun ume bat naiz Ezin egona erantzidun une bat naiz Galdera pixkate tipikoa da eta barkatuko diazu, baina gogoa sartu zeite egiteko, ea benetan hola sentitzen zaren une oro jaio nahi duen ume baten moduan. Ea benetan sentitzen nahi zen horrela? Bai. Bai, eta hurrengo esaldiaren hora eta ezin egona erantzi duen une bat bezala ere bai, esango nuke, baino ez une oro. Ume bai, ume sentitzen nahi une oro, ezin egoni gabe ez. Itzaldenean ilargian eseri Argizena itzaldenean ilargian eseri Zenaiz da asko Aur hori ikusten duzu, tarteka? Egunero, nire astebete biziko alitz goiun nire zerebroan ezagutuko luke. Sarreran dago idazkari bezala. Bai. Bai, aurraren analogia harinira izen ere bai, bada pixka gauzak simpleago, gardenago, ez hainbeste heldutasunarekin ikusteko aldarri bat. Eta heldutasuna dio danean da, heldutasunak bere gain baditu gauza hon asko, baina negatiboak, gehienak nire ustez, kontzientziaren desitxuratzea, kritikotasuna, antinaturalidadea,
nik heldutasunari egozten dizkiot bizitzaren txar guztiak, eta zorionez jende asko bezala bai lanean edo familiarengatik baditute ume txikiak inguruan, ilobak eta ikasleak, eta bai, etengabe iruditzen zaite munduan dagoen gauza on bakarra ez balin bada, umen inozentzia eta gardentasun hori dela benetan, zerbait hobe eraikitzeko hasi bakarra. Eta tamalez ezin da atzera joan, baina bueno, kritikoa izan daiteke norberaren buruarekin, bizitzan gauza batzuk lehenetxi daitezke eta deklarazio horrentako dirua jasota ere bizitzan izan daiteke norbait umea bere lehentasunak segunetan nun kolokatzen dituen. Inozentzia horri lekua egin diozu disko honetan eta iloba jarri duzu kantuan. Bai. Bueno, inar izango litzake eki ere bai, txikia, inarra handia da. Baina nire bizitzara etorri zenean, arrebaren bitartez egia esan bizitza aldatu zidala esango nuke. Aipatzen dizuman figura hori bapatean fisikoa zelako, eta ez nik abestietan edo lerro hartan imaginatu behar nuen honbait, baizik eta begira arizitzaren ume bat. Eta egia esan, mila aldiz aipatu du, baina ume are bereziagoa da. Ume guztiak dira berezia, baina oso berezia da. Badu sorkuntzarekiko izugarrizko interesa, izugarrizko humanidade haundia, orduan ni oso identifikatuta sentitzen naiz inarren ez dakit mundua automateko irudimen eta begirada horrekin. Eta noski egon bartzen lehengo diskoan bideoa ginuenean animatu zen dantza egin eta aktuatzera, eta orain animatu zen ere atxalde batez Aquarius baten truke, bira, helduak horrela bagina, Aquarius baten truke etxera etorri eta entzuten dituzuen abesti horretako hautsak grabatzea ordun. Bai, jarrizatu, bai. Abenaren paleki nora Zergaitik gauden Zergaitik gauden Zergaitik aurden ez daki Zorionez Gartxot, bada gure inguruan Aquariusaren taldea. Zuk zure etxera etorri eta zerbait egiteko deitu eta Aquarius baten truke mugitzen garen sortzaile taldea handi bat, eta hor badago balio bat, patrimonio bat esango nuke. Zoritxarrez esan duzu? Ez, zorionez. Zorionez. Bai. Gaizki esango nun, baina zorionez esan nahi nun. Ez ulertu dizut. Bai, bueno, azteko Aquariusaren marka bat izan da kendu ingo dugu, baina bai, badago... Kafe baten truke, edo besarka baten truke. Bai, nik esango nuke... Ez que ez dakit oso sakona da, baina sorkuntzan eta beste gauza guztietan badago jendea ematen duena eskatu gabe, eta badago jendea bizidena etorriko zaionaren esperoan. Bez? Ideia orokor bezala. Nik zorionez izugarrizko izugarrizko ibilbidea esan nuen. Bai, izugarrizko ibilbidea edukiet, urteengatik esaten dut, eta jende asko ezagutzen dut, eta gaur egun naizen hori ere zor diet oiei, eina handi batean. Eta sortzaile eta hitz egin da, bai, nik daukat biosfera bat inguruan, zeinetan irutzen zait nik ere parte hartzen dudan eta ematen dudan neretik, eta inola ezer jasotzeko asmori gabe, baina etortzen dira. Jakin bar dira ere gauzak irakurtzen, eta askotan betaurreko txarrak dauzkagu gauza batzuk irakurtzeko, eta ez dugu ikusten ze balio duen bere atxalde bat eskaini nahi dizun musikari baten balioak, ez? Eta gero ez dakize festivaletan edo atxaldeko seietan jotzeak ematen du, horri ematen diogula balioa. Eta orduan, norberaren baitan ere badago bere bizitzan gauzak nola neurtzen dituen eta ze lehentasun dituen, baina nik frustrazio asko dauzkat, eta bidea ez da erresa, baina era berean Euskal Herriko sortzailerik arrakastatsuena sentitzen naiz egun batzuetan, inguruan dudan kapital humanoari begira egia esan. Azken minutuak, eta badakizu zarratuaren ez da Gartxot. Sarraskia. Azalpenik gabe. Azteko goa dauka. Goiuri. Zein da, holtz hori, gaur nago egiten pixkatu da, nobera da. Frigorifiko arruxare jarri duzu. Bota, goiuri. Sarraskiarekin abiatzeko lehenengo abestiarekin hasiko gara, eta horrela xua bexua be, eta gero joango gara. Marru bat abestian esaten duzu. Gaurkoa jakin banu eren egun hobe.
zer da zehazki jakitea gustatuko litzaizukena? Beste pertsona bati mina eginarazteak ze min sortzen dion norberari. Zenbat ibai bakarra ez alda xena, nola izan inor izan gabea. Bueno, eta probestuz guantxe entzun dugula honako esaldia, zenbat ibai bakarra ez alda sena, hemen hitz jolasa dago. Sena bada berezko joera indartsua, sortzetikoa, eta sena bada Paris gurutzatzen duen ibaia. Hitz jokorik egin gabe badakizu abestiak egiten? Ez. Ez, zen iruditzen zait hausnarketa eta prozesua eta zuk irakurtzen dituzun letra horien atzean bizipenak, negarrak, pozak, urteak egon daitezke. Iruditzen zait hitz jokoak bakarik ez, baizik eta hizkuntzari eman nahi dio dela trataera eta hirugarren buelta bat, bizipen guztiak eduki dezan erakargarria egiten zaidan argazki hori ezen. Bizipena eta hausnarketa atzean dago eta prozesuan dago lehen aipatu egon prozesuan, baina behin emaitzan gustatzen zaite hitz jokoek eta hitzen bi nola definizio dobleek eta lerro artek eta asko emozionatzen dute, ez dakit zergatik. Galdera hau erantzun daiteke bai ala ez soiarekin. Sena ibaiak badu, eran egun jakin nahi zen haren senda bidearekin lotura? Nola, barkatu? Sena ibaiak badu, eran egun jakin ez eta gaur jakin nahi izan gozenuken horrekin lotura? Orokorrean esaten duzu edo diskoan? Bietan, bai. Bai, noski baietz. Bizi izan nuen muturreko egoera bat, aurkezten dudan liburuan esplikatzen dena, detaile guztiekin, Parisen gertatu zen, eta hortik jaiotzen da Goiurik aipatuen hitz jokoa. Baina hala ere, gertatu ez balitz ere, ibai bakarra sena dela pentsatzen nuen ere Parisera joan baino lehenago, Nire dena salbu, tazkar jarri zenu. Iraganean pixu bila hainaiz? Nolakoa da pixu hori? Bueno, gaur egungoa baino merkeagoa, seguro. Baino bai, broma eta aparte banaiz nostalgiaren jonki bat, ez dakit zergatik. Argi ikusten dudalako leheno gauza guztiak hobeagoak zirela, ez genuen hainbeste informazio, ez genuen hainbeste iritzi, ez genuen hainbeste distrakzio, ez genuen hainbeste bitartekari. Orduan, leheno aipatzen dizuen umearen ikuspuntua lehenago askoz presentagoa zen. Lehenago ere ez dakit noizten, ez dakit jaio nintzen 87an zan, edo Backstreet Boysek 89 milenium atera zunean, ez dakit noiz den, edo nebera bezaroa, edo unibertsitatea, ez dakit baino, bai, lehen etzegoen deklarazio de rentarik, etzegoen WhatsApparen burbullik, etzegoen ez dakit, kutxabankera behatza sartuta detektatzen duen, ez dakit, leheno dena sinpleagoa zen, leheno timbrea jotzen genuen, bokaioa txorixoan hazian, eta ezian gourmet ez dakize, leheno ere laguntasuna eta leheno aipatzen genuen eskatu gabe ematearen joera irutzen zait asko zaundiagoa zela, eta orain ez dakite medioek, teknologiak, bizi dugun gizarteak individualizatu egin gaitu, ez naiz ezer asmatzen ari, ordu noski nabiela iraganean pixuia. Aparte hemen, atzo irakurri nuen ez dakit 26% igo direla azken 10 urteetan. Beraz, hasi da ia jendea, iraganean pixuia hobetu. Bederatzi abesti ditu diskoak. Bederatzi abestietatik 8 galderak topa ditzakegu, eta galderak elkartuta istorio bat kontatzen dute. Barkatu, galderak izan ezu, galdera ikurrarekin... Ez galdera ikurrarekin, batzuetan galdera ikurrarekin ez. Baina galderak... Botatako galdera. Zalantzak daude eta zalantzak balin badaude galderak daude. Horrekin dezu niflikian ez, baina hortaz ez dintzen kontrolatu, sarraskia superatu zu hartuke bai. Ze ondo, entzuntze iruditu zait galderak josita istorio bat kontatzen dela. Ojo, a ver. Sentitzeko aferan nontzaudezu. Nola izan, inor izan gabe inorena. Badago, iraunkorra den ezer? Harin edo mantxo nabil. Urteakote. Txikitan, tristura nola iragarri? Akaso gaur izango naiz, edo ez? Ze hona hori datzi una,
Einaute Lorritak esan zuen, Goiuri kontatatu hartzuela urrengo diskoaren kontzeptu tematikoa lantzeko, uste Gartxotek ere bai. Bai, kontratatuta zaude Goiuri, gaina oso majazea zautu zaitut. Así que, bai, kuriosoa da. Egia esan, esan martzen zurbait, bai. Bai, inabardura txiki bat, ze aipatu dut 9 abesti dituela diskoak, horietatik 8 galderak daudela, eta galdera bat ez dagoen abesti bakarrean, hau esaten duzu. Naiz eta askotan ez dagoen erantzunik. Hau da, 8 galderatik gora eta galderarik gabeko bakarrean erantzuna esaten, hori ez den nahitain, ilusioa eta den egiten dit, orain esaten nahi zen informazionek, zen adierazten du, ez dakit, batzutan nahi gabe ere, nola dauzkagun patroi batzuk ez, bakoitzak bere joeran, den aipatu ditut fonetika eta silaba, baina bueno, edukian ere bai ez, kontemplatiboa hausnarkorra eta galderak botatzearen diskursoa daukat nik, behintzat ala uste, baina ez dintzen detaile hortaz jabetu, eta ia esan politxa da, kaula letxe bain, ilargia azkena jarri barrun diskoa nola pixka logika aukiteko. Hoi abixatu horrengoan, eska. Baina, bueno, zuri gustatzen zaizu batzutan logikatatik eta logikaren mugatatik ibiltzea, beraz, ilargiari esker 9. izan beharrean 7. da, eta perfecto. Sarraskiarekin bukatzeko, galdera bat, azkarra, zer da iraunkorragoa, sua edo kea? Neregan? Edo munduan? Zuregan. Sua, neregan. Kea munduan. Arratsaleko 6ak bueltan ditugu, eta oraindik azken kantu bat entzun behar dugu, Gartxot. Bai, eta esango nuke gainera baduela berezitik. Spoilerrak emango ditut? Egintzazu eta agurtu egin barko dugu ordu saioa. Berezia izango da, arrazoi askorengatik, melodia oso zarra da, eta duela urte asko okurritu zitzaidan, eta disko honetan aurkitu du jaiotza hori. Diskoan garazi ez nahola lagun eta altxorra izan nuen ondoan pianoa jotzen, eta gaur Inigo Asensio lagun eta altxorra izango dut ere ondoan pianoa jotzen. Berezitasun bezala zuzenean ez daukate abesti hau jotzeko aukerarik, baino bada ere diskoa biribildu eta pixkat gaur egun dudan sentsazioa ere bidean nola eta nora joan ez dakienaren hori ez, aurra zergatik den galdetzen dio, zergatik gau den hemen, ez, denok, baina zergatik gaua den ere, eguna baino lehenago. Eta niretzako berezia da Garazik nola lagundu ziren, diskoan hau egiten, berezia da, aipatu izan bezala Inar nola etorri zen eta nola gadetuen, eta berezia da gaur hemen jotzeko aukera izatea, zurekin gainera pianoan, zen badakizun niri asko gustatzen zizkidala, ez dakit gauzak lehen aldiz eta berri eta improvisatze horrek ematen diola biziari alako edertasun berezi bat. Alaxe izango da, eta alaxe saiatuko gara, Garazi, besarka daten mendik eta barkatu. Nik aldudan egingo dute Gartxoten kantu honekin, baina barkatu. Bueno, Inigo denak gabiltza alduguna egiten, beraz barkamenik ez eskatu motel. Entzun, eta bihar arte, lauak eta 5 hementxe izango gara, eta kantu honen atzetik, informazioaren aria hemen naiz irratien. Bagoaz azken kantu hori eskintzera.
Zergaitik gauden, zergaitik aurten ez dakit. Zergaitik aurten, zergaitik aurten, zergaitik aurten ez dakit. Keep calm and bigarren kafea.